Gaur da nazioarteko euskeraren eguna, eta hori dela eta Irungo Kunstal Akademiak gure hizkuntzaren aldeko ekimena antolatu du San Juan Plazan. Udaletxeko enparantzan panela ipini du bertan nahi duenak euskeraren aldeko mezua uzteko. Antolatu duguna da euskararen nazioarteko egunean euskararen aldeko mural bat. Ordune, bueno, edonor parte hartu dezake, eta pizkat bueno, mural kolektiboa izango da, pertsona bakoitzak jarri dezake bere mezu bat, euskararen aldeko mezu bat, eta ari gara ateratzen bebai pertsona bakoitzari argazki bat, ordun hemen agertuko den leloa, pertsona bakoitzan argazkiekin idatziko dugu. Gero gehien bat mezuak izango dira fondo bat modun. Irungo udalak euskararen aldeko kartela ipini du udaletxeko balkoian eta deklarazio instituzionala plazaratu du gure hizkuntzaren alde. Talde politiko guztiak sinatu dute ituna Alderdi Popularrak izan ezik. Juan Abengoetxea gaur goizean azaldu du etzegoela ados dokumentuaren puntu batzuekin. Hori dela eta udal talde honek bere adierazpen propioa egin du. Bertan euskararen alde lan egin duten guztiak zoriondu ditu eta euskararekiko maitasuna bultzatzeko haien ustez beharrezkoak diren hiru puntu azaltzen dira. Euskara eztabaida politikotik ateratzea, euskaraz jakitagatik inor ez gutxi estea eta euskara lanpostua lortzeko oztopoa ez izatea. Beharrezkoa da Eusko Jaurlaritzak hizkuntza eskakizunak berriz hausnartzea. Una personas que son euskaldunes totales, que incluso tienen más dificultad en castellano que en euskera, suspenden la tariko froga. Ingresar en los perfiles de la administración hoy es como ingresar en una secta. Igual, igual. Tú eres de la secta que tiene lega. Entonces habrá que hacer cosas razonables. El que termina un modelo D, ¿por qué no va a poder entrar a trabajar en la administración pero ya? Hoy en día todos los jóvenes, gutxi gorabehera, badakite euskaraz.